Andreok. Hemen Juan Luis Maisuarekin eta Itxaso Agirre dantzalarekin gaude, Euskal Dantza Gero Asuar taldearekin. Eta galderatzuk egingo dizu, Diego. Hasiko Juan Luisekin, importatu zaizu. Nortzu prestatute ikuskizun berri hau? Ikuskizun berri hau prestatu dugu Gero Asularen parte hartzen dugun pertsona guztiak. Hau da zuzendaritza batzordekoak, hor pertsona desente dago, dantzariak, musikoak, eta batez ere gurasoak lagundu dutela jantzi guztiak eta milaka prestakuntzak egiten. Eta, Itxaso, gustora zoaz klasetara? Bai, gustora noa. Bai. Eta zen izan da ikuskizun hau asmatzeko prozesua? Nola pasatzen? Normalen ez dator gauz bat fik horrelaterako da eta horren nahi dut. Bezik eta normalean prozedura bat osoa eramaten du. Lehenengo pentsatzen dugu ideia bat, ipuin bat kontatzea edo historia bat kontatzea. Horrekin lotura izan dezazketen euskal dantzak edo euskal pausoak ze pausoak egingo ditugun, ze musikak datorkien pauso horietarako, ze jantzi erabiliko dugu ipuin hori kokatzeko denboran eta estenatoki batean, ze koreografiak nola lotuko ditugu batak eta besteak, eta orduan ez da gauza bat zuzenean dena asmatzen dela. Ordu terdiko ikuskizun bat ez da asmatzen batean. Izazten da ideia txiki batekin eta hori joten da lantzen eta joten da forma hartzen eta eramaten gaitu ja ikuskizun oso batera. Beti ideia txiki batekin eta puntu horiek garrantzi asko emanaz, puntu horiek lotu eta jorratuaz. Eta zu zenbat denbora darmatzu dantzatzen Gero Asuar taldean? 8 urte. 8 urte? Bai, gutxi gora bera. Eta beste gainerako ikuskizun, eta zenbat pertsonak eta zeintzuk hartu duzue parte ikuskizunaren sorreran? Sorreran, dantzariak 80 bat dantzari, esan dugun bezala, zuzendaritza batzordekoak 12 bat, musikoak beste 10 bat, eta gurasoak azarotik aurrera etorri izan direla larunbatero lan egitea, eta larunbat eta igandetan, eta horretaz aparte jende laguntzaile asko izan ditugu, astean zehar milaka gauz eta milaka ideiak aurrera eramateko. Eta zaila egin zaizue ikuskizunak, preparatzeko, ikasteko, zaila iduritu zaizu? Hombre, hasieran zaila da dantzak ikastea, baina gero ikaste dituzunean erresa dira. Eta zaila egin zaizu ikuskizunak erakusteko eta bar? Ez, azkenean ez da erakusten ikuskizuna zehatza edo ikuskizun bezala. Baizik eta urtean zehar eda azizinetik txikitatik pausoak erakusten zaie, pausoak lotzen bata besteari lotuta, eta ikuskizun baterako nahiz eta pauso desberdin batzuek ikasi, erabiltzen ditugu ikasitako pausoak. Orduan, beraientzat azkenean egin behar dute gogoratu, ze pausok eta ze ordenean dijoazten. Horrek egiten du beraientzat ikastea dantza berriak, koreografia berriak. Beti sartuaz pauso berriak eta mugimendu berriak. Orduan, beraientzat berri dantza eta pauso berriak normalean aberatsagoak dira eta zailagoak egiten. Baina erabiltzen ditugu gehien bat aspalditik ikasitakoak. Eta horiek lantzen dira gehiago bai. Bale. Eta Itxaso, zuri ikuskizuna gustatzen zaizkizu? Bai, gustatzen zait dantzatzea. Normala denei bezala. Eta, ikuskizun bakoitzarako zenbat denbora barezu irakasteko zure ikaslei?
Bueno, lehenu pixka bat komentatu dugun bezala, ikuskizun bat ez da nondik hasten da erakusten. Behin pausoak dakizkitenean edo pauso horiek aurretik. Hau da, azkenean lan bat da, adibidez, ez dakit, Nadalek irabazten du Roland Garros bat, urteko lan hori prestatuaz azkeneko hilabeteak edo txikitzitatik ikasi duelako golpe batzuk ematen, jarraitzen, lan bat egiten eta horrelaka doaz. Eta joko batzuk mekanikoki hartzen. Dantzan antzerakoa da. Joten dira ikasten, pausoak ikasten, geroz eta zailagoak, geroz eta konplexuagoak, eta iristen dira momentu batean ikasten dutela koreografi berri batzuk, baina ikasitako mugimendu batzuekin. Karo, azkeneko mugimenduak, azkeneko egunan prestatu behar direnak zailenak dira. Azkeneko zuzenketak zailenak dira, baina aurretik emandako prestakuntza batean. Hala ere, zuzenean ikusten dut galdera da zenbat denbora, behin pauso horiek jakinda zenbat denboretan ikasten dute ikuskizun hau. Ikaskizun hau hasi ginen ikasten lehengo urrian, lehenengo dantzak hasi ginen montatzen, eta eraman gaitu 6 bat hilabete. Bai. Eta zure ustez jendeari gustatzaile zuen dantzaldiak eta horrela, niri batez ere bai, oso polita iruditu zitzaizkian. Bueno, jendeari entzun dioten ez da horrela bai, gehiena gustatu zaizkio eta batez ere azkenekoa. Eta otsoarekin, eta hartzarekin ez da, bai oso polita. Eta, zure ustez ondo atea dira ikuskizunak, bat beste baino beto, edo zein da hoberena zure ustez? Ondo atera edo gaizki atera zuzendari batentzako zaila esaten da erantzuna hori. Hau da, nik pentsatzen dudanean edo montatzen duzunean gauza bat ikusten duzu osatua. Ja ikusten duzu eginda. Hau da, norbaitek, pintore batek pintatzen balin badu kuadro bat, ikusten du bukatuta ja. Azten denean pintatzen, ja badakin nola egingo den. Eta ez bazaio horrela ateratzen, ez da bere buruarekin gustora gelditzen. Orain, etortzen da bat atzetik, ez dakiela bere buruan zer pentsatu du egitea, eta esaten du, ze kriston kuadroa, ze polita egin duzun. Baina autoreak egin duenak, esan marko dizu zen edo ezen, berak pentsatzen zuena egitea. Kasu honetan ere, nik badakit, aldutela gehiago, lan gehiago eginda, eta orduan ikusten duzu lana bukatu gabe bezala. Normalean ikuskizun bat ez da bukatzen estrenaldian, baizik eta estrenaldia da lehenengo eguna, plazaratzen dela eta hobetzen zoaz, pixka bat iritsi arte, zer pentsatzen dugun ikuskizun hori eman dezakeela. Orduan, alde horretatik badaukagu bide pila bat ikuskizun honetan aurreratzeko eta mejoratzeko, hobetzeko, baina zure galdera zehaztuaz nik usten dut baietz, herri batentzako edo normalean edo jendeak ez duena ikusi zer pentsatu dudanik bai usten dut ikuskizun honek oso ondo atea dela, musikalki, oso ondo atea dela dantzariki, koreografiaki, gauza konplexoagoak eginez, gauza aberatzagoak eginez, eta nire ustea ere uste nuen espektatiba ere gainditu dela. Eta, ikuskizun guztiak ez dira egiten Euskal Herrian, entzun dut Europatik joan zineten eta horrela, nora joan zineten? Adibidez lehenko urtean joan ziren Hungriara eta Bretainara, baina gondia beste leku askotan, Venezian, Belgikan, Alemanian eta leku gehiotan. Eta entzun dut galesera, pentsatzen joatea edo? Esplikatu pixka, hori? Aurtengorako 3 bidai ditugu perspektiban edo pixka bat antolatutak. Bat galesea Langolen dago festival bat, izan daiteke Europako garrantzitsuena, kompetizioen mailan, da txapelketa bada, hor kompetitzera goaz. Guretzako izan da oso pozgarria deituak izatea, zen azkenean horrelako txapelketa batera
etzoaz nahi duzulako, baizik eta deitzen dizutelako. Horrea jongo geran taldeak izango digera bere ustez Europan 20 oberenak edo hor daudenen oberenetarikoak eta txapelketa horretaragoaz. Orduan guretzako hori bada hor parte hartzea. Zer egingo dugun, zer ez dugun egingo, emaitzak ikusiko du eta nervioak eta milaka gauz guk esperantzarekin goaz ahalik eta hoberena Euskal Herriko kultura area eramatea, erakustea eta aber zerbait ekartzen dugun. Hori Galeseri buruz, bigarren bidaia izango da Poloniara, Varsovia ondoan dagoen herri bat, hiri bat, Lublin. Hor ere, printzipioz zeatik federaziotik deitu ziguten horrea joateko. Eta hor txikienak joango dira, txikienak laugarren mailatetik DBH batera. Keystone Festival bat da baita ere, Europako beste talde askorekin batera, 15 urte arte dantzari guztiak izango dira. Eta handik etorri eta ondienak joango dira Aberdeenea, Aberdeen dago Eskozian, eta ja gaztenen festival bat da, ja 25 urte arte, eta hor 45 talde egongo dira Eskozian Aberdeeneko festivalean. Eta hor gaina deituak izan gera ikusita gure emanaldiak eta hango Aberdeeneko antzoki printzipalean, Royal ez dakiz zer deitzen da, gure saioa bakarrik egiteko da, jendeak bakarrik gu ikustea joango da, Aberdeenen. Besterik ez, mi esker zuren entrevistagatik eta sortean Gales eta Polonian. Eta, zerbait ekartzen bat zuten. Venga, eskerrik asko. Eskerrik asko itxaso. Gipuzkoako bihottia, estrutxo da erdia, odezagertu ezkero legoke erdia, loke erdia, Gipuzkoako bihottia, hori, Zatiba bergarakoa, beze bat antzulakoa, bezatirik handina, adegugu.